Behialako egun batez. Agur eta ongi etorri Bilbo hiria irratiko entzule zaren hori. Gure memoria eta oroitzapenak gordetzen duen kutxa irekiko dugu datozen minutuetan. Bertatik, gure herrialdeetan gertatutako jasoera historiko nabarmenak, gertaera esanguratsuak, gure kultura, politika, zein bestelako jardueretan zeresana izan eta eman dutenek bilatuko ditugu protagonista nagusi. Gaurko gure programa honetan, Federico Krubig zenaren aipuak egitera gatozkizue. Gure historian ez dira gutxi izan, jatorriz atzerritarrak izan arren, Euskal Herriaz maitemindurik euskaldunon hizkuntza eta kultura berenak egin eta gure herriaren alde lan egindako pertsonak. Horietako bat, Federico Krubig izan da. Joan den mendearen bigarren erdian, izan dugun pentsalari eraginkorrenetakoa. Hizkuntzan, kultur jokabidean, eta politikan bere ikuspegi propioak utzi dizkiguna. Federico Krubig Sagredo gaur bezalako egun batez, 1921ko maiatzaren 15ean alegia jaio zen Getxoko areetan. Aita alemana zuen, koloniakoa, eta hemengo enpresa batean lan egiten zuen. Ama aldiz, bizkaitarra zen, baina deiturak berak esaten duenez, jatorriz italiakoa. Federico oso harro sentitzen zen bere italiar jatorriaz. Italiako herriaren izaera alaia, umoretsua eta kulturazalea biziki miresten zituen eta. Burges maila honeko familian ez izen Federico, eta ez soilki diru aldetik. Gurasoen jakite maila ere etzen edonolakoa, eta beraz etxean bertan kulturarako giro ezin hobea izateko parada izan zuen. Hori dela eta, txikitatik, liburutegi ederra eta arteetarako zaletasun nabarmena izan zituen lagun. Lehen ikasketak frantses ikastetxean eginak zituen, eta geroago aleman ikastetxean batxilergoa burutuko zuen. Inglesa ere ongi menderatu zuen. Aitortu beharra dago, hizkuntzak ikasteko erreztasun eta zaletasun goiztiarrak izan zituela Federicok. Ikasketengatik ezeze, kuriositateagaitik ere, bere eskuetara heltzen ziren liburu guztiak gogoz irakurri eta irensten zituen, mintzaira arrotzen gramatikak batez ere. Ikasketa formalak, merkataritzan, zuzenbidean eta ekonomian egin zituen, merkatal irakasletza lortuz. Hortik landa, Sorbonan eta Bonen ekialdeko hizkuntzak ikasi zituen, gaztedanik zetorkion jakinminari jarraikiz. Aipatu dugun bezala Federico sortzez etzen euskalduna. Euskarari gagozkiola gaztetan hasi zen gure hizkuntza ikasten, 10 urte inguru zituenean, aitaren etxean, berak beti kontatzen zuenez, neskamearen gelako ohepean, inork ikus ez ezan, ez baitzen garai hartan non eta Getxoko giro aristokratikoan batere ongi ikusia denbora horrela galtzea, euskara bezalako hizkuntza kaskar bat ikasten. 14 urte bete zituenerako, ba omen zekien mintzatzeko adina euskara.
18 urte inguru zituenean, euskal zaletasunak Federico Euskaltzaindiara erakarri zuen. Gerra galduaren ondoko bakartasunean ia erabat ahantzirik zegoen erakundera. Han, Resurrezion Maria Azku ezagutu zuen, eta laster biak lagun minak izatera heldu ziren. Elegoke gaizki gogoratzea, Krubinek zer nolako akademia aurkitu zuen orduan. Dakigunez, garaiko errepresio politiko espainolistagatik, euskara guztiz zapaldurik zegoen, eta kalean euskaraz mintzatzeagaitik ere isunak jartzeraino heltzen ziren agintari frankistak. Euskaltzaindia dena den bizirik zegoen, nola edo hala. Egia da, Frankoren gobernuak de facto berehala galarazi zuela. Euskaltzaindia hegoaldeko lau diputazioen babespeko akademia izanik lege nortasunik gabe gelditua zen. Baina Azkue orduko alderdi nazionalistetan behin ere afiliatu ez nabarmendua etzelako eta bestalde zeukan apaiz konsiderazioagaitik agintariek bere Euskaltzaindi izostuan utzi zuten bakean. Horrela, gainera, estatuak kanpora begira museoko hizkuntza zaharrura errespetatzen zuelako itxura egin zezakeen. Bilerak bakan eta erdi klandestinoak izaten ziren urte haietan. Euskaltzain abertzale asko ies eginik edo atzerrian zeuden, euskara ikertzeko bitartekorik ez eta ofizialtasun hispano-frantsesetik kontrako eraso etengabeak zetozkion, desprestigiatze kanpaina latzekin. Idazleen arteko giroa, bestalde, garbizalekerian itorik zegoen, erdarazko eztabaida antzuetan nora ezean. Euskal argitalpenek oro, zerrezanik ez, erabat debekaturik. Desmoralizazio giro benetan triste horretan, Federico Krubinen agerrera egiazko argia izan zen euskal munduaren iluntasunean, zeren hizkuntzetarako zaletasunaz gainera, Krubich antolatzaile ona baitzen, urrengo urteetan ederki erakutsiko zuenez. Azkuek berak, 1940ko urriaren 29an, Euskaltzain urgazle izendatu zuen. 21 urte zituelarik. Eta urte batzuk geroago, 1947ko azaroaren 29an, Euskaltzain oso. Bera izan zen, 26 urterekin, akademiak inoiz izandako euskaltzainik gazteena. Krubich pausoka euskaltzaindiaren barne funtzionamentua eta egitura egokitzen saiatu zen. Ordura arte bilerak erdaraz egiten baziren, berari esker euskara lan tresna izatera pasatu zen. Hori, garai hartarako, urrats garrantzitsua izan zen, eta aurreko mentalitatearekin austura garbia zekarren. Bestalde, euskaltzain berri batzuk izendatzea ere proposatu zuen. Horietako batzuk, frankismoak begionez ikusiriko euskaltzaleak ziren. Horiei esker, gobernuak akademiaz izan zitzakeen susmo txarrak usatzeko. Baina beste batzuk, maila handiko idazle eta azterlariak ziren. Luis Villasante eta René Lafon adibidez. Literaturzalea ere bazen Federico. Euskaltzaindiarekin erabat loturik egon zen garai horretan artikulu, poema eta itzulpen ugari argitaratu zituen Gernika, Hegan eta Eusko Gogoa aldizkarietan. Hori ez gainera, 100 poema aleman itzuli zituen Bizkaiko euskarara, atzerriratu behar izan zuenean familiaren kalterako izango zirelakoan itsasora jaurtiak. Bereziki gogoratzekoak dira, besteak beste, Euskaltzaindiaren berregituraketaz eginiko txostenak. Sasoi ontakoa da, Federicok 1949an Hegan aldizkarian argitaratutako Bihotza izeneko poema. Ia 20 urte beranduago, musikatuko zuen poema hori Xavier Letek. Orain, entzungo duguna alegia. Mundua gezurra
Diotxu bihotza gezurra bere argi indarre negarrektan mina inork ez du aditzen bihotza ez du aditzen. Badukazun mina isilik negarzazu munduak haundituko duta inork ere lagun ez zaitu ekingo inori ez errez esan. Peintzutaz parrekin nahi baleza eragotz eragotzi eiozu barruko penakin Espainetan barrea kanpora ipini ezazu. Jainko gorde hoiek ez zaituztet gurtzenik zuek ere hilkorrak zerate eta ezer ezera segurki zoazte ezer ez baizerate eta ezer ezera segurki zoazte ezer ez baizerate. Euskaltzaindiaren egitekoak, hau da, hizkuntzaren ortografia eta hizkuntza batuaren literatur eredua finkatzea, berriro ere plazaratu zituen Federikok. Berak, euskal tradizio zaharra, iparraldeko idazle klasikoena bereziki berreskuratu beharra aldarrikatu zuen, Europako beste hizkuntza batzuen batasunean gertaturikoaren ildotik. Bestalde, gerraurreko garbizalekeria gainditu behar zela ikusten zuen, eta euskaldunok mendebaldeko mundu greko latindarraren partaide izanik nazioarteko terminologia kultura lorretaz baliatzeko eskubidea eta premia planteatu zuen zuhurki. Krubitek, literatur euskara baturako proposatu zuen bide berriak, hots, alde batetik gure klasikoi atxikiak eta bestetik nazioartekotasun terminologiaz osatuak laster bereganatu zituen haren inguruko idazleak. Tartean, bat egin zuten berarekin, Aita Bilasantek, Erkiagak, Imanol Berriatuak, Jon Mirandek. Alde horretatik, zinez jo dezakegu Federico Krubig gaurko euskara batuaren gerraundoko lehen teorilari eta bultzatzaile nagusitzat. Euskaltzaindiaz gainera, Federico Krubigek harreman zabalak izan zituen bere inguruko herritarrekin, arte eta kultur munduan batez ere, eta Bilboko Ateneo Berrian parte hartu zuen Blas de Otero, Antonio Mentxaka eta beste lagun batzuekin. Mikeldi pintatzaile taldearen sortzailea ere izan zen. Horrez gainera, animalien eta landareen aldeko elkartearen kide izan genuen, Krubig. Eta Federikok bazuen zaletasun berezi bat, gutxik dakitena, fotografia. Loreen argazki bilduma handia utzi zuen, bikain bikaina,
bere arte ahalmenen proba gisa. Bada ordea, Federico Krubinen bizitzan gertatu zen une erabakigarria, haren arrezkeroko ibilbidea errotik markatuko zuena. 1942-eko maiatzean, aita Luis Villasante bere sarrera hitzaldia egin zuen Bizkaiko Diputazioan. Literatur euskara lapurtar klasikoaren gain eratua, horrela zeritzon diskursoa. Erantzunez, harrera hitzaldia Federikok egin zion. Hartan, Krubikek garai hartako ezin sinetsizko ausartziarekin Frankopean Eliza Katolikoak euskararekiko zerabilen zabarkeria salatu zuen gogorki, argatik kritika bortitza eginez. Oso txalotua izan zen, baina bertan zeuden agintari fasistetako batek, susmo txarrez, euskarazko hitzaldi hura eskuetatik kendu zion eta itzularazi, Krubinen aurka kartzela neurriak hartzeko asmoz. Federikok baina euskaldun separatista gisa salatu ezkero, 20 kartzela urte luzeetan itzalpean egoteko gogorik ez eta bere aitaren kontseiluari kasu eginez atzerrirako bidean abiatu zen. Erbestean, 26 urte eman behar izan zituen, harik eta 1978 Franco hil ondoren Ego Euskal Herrira itzuli arte. Artean, Parisen 3 urte egon zen eta bertan, Jon Mirande, Andima Ibiñagabeitia, Manuel Irujo eta Landaburu ezagutu eta tratatu zituen. Ondoren, 6 urte pasatu zituen Alemanian, bertan lehen aldiz ezkonduz. Ezkontza horretatik, seme bat ere izan zuen. Geroago, Euskal Herrira itzulirik, Miarritzen 3 urte egin zituen. De Gaulle gobernuak Baskonia liburua argitaratzeagaitik kanporarazi arte. Tarte horretan Iker Gallastegui ezagutu zuen. Krubinek benetan miretsi zuen abertzalea. Ipar Euskal Herrian izan zen garaian bestalde, etzuen euskaltzaindiarekiko harremanik galdu. Aitzitik, Iratzederren izendapena bultzatu zuen. Geroztik, Belgikan izan zen. Erroman ere bai, laburtez. Algerian hilabete zenbait, eta Aosta Aranean beste 8 hilabetez. Hortik, berriz ere, Belgikara joanez. Han, berriz ezkonduko zen. Atzerrian zelarik, Krubikek, liburu ugari idatzi zituen Fernando Sarrail de Iartza ezizenarekin. Tartean agian ezagunena Baskonia izan liteke. Bere obra politiko guztietatik eragin handiena utzi duena. Bera izan da Baskonia zalantzarik gabe. Egia esan, liburu gutxi izan dira Euskal Herrian gerra ondoko belaunaldiak horren beste inarrosi dituenik. 1963-an argitaratu zuen, esan bezala, Fernando Sarrail de Iartza ezizenaz. Bertan, Euskal Herriaren historia arakatu zuen ikuspegi erabat iraultzaileaz. Sabin Aranaz geroztik garatutako nazionalismoaren kritika zorrotza eginez, beste abertzaletasun mota baten alde hitz egin zuen. Batez ere, mugimendu antikolonialisten iturrietatik edanez. Franco diktadore espainiarren poliziak etaren inspirazio iturritzat jo zuen liburua. Alde horretatik, egia da etaren sortzaile eta kideetako askok idazlanak goraipatu egin zutela, baina horrek erakundean izan zuen indarrari buruz eztabaidak daude. Etaren 5. biltzar nagusian, oso txosten garrantzitsua aurkeztu zuen Krubine. Baina aipatu Baskonia liburuaz gain, beste liburu ugari idatzi zituen Fernando Sarrail de Iartzak. La cuestión vasca,
Espainiako alderdi komunista marxista leninistaren eskariz prestatua 1965. Praktikaz, Mao Tse-dun buruzagiaren aipuak edo liburu gorria 1970. Baskonia y la nueva Europa 1976. Ondoren, herriratu eta gero, etzion argitaratzeari utzi, eta beste obra batzuk ere kaleratu zituen. Garaldea, 1978, La Nueva Baskonia, Berragitarpena, 1979, Ekaitza, eleberria urtebete beranduago, Belatzen baratza zaila, 9 liburukiz osatuta, edo Computer Shock Baskonia año 2001, hau 1984. Obra hori ez gainera, erbesteratze urte horietan Federico etaren ideologo eta militantea ere izan zen. Branka aldizkarian, gerrilla borrokari buruz taktikaz eta estrategiaz maiz idatzi zuen. Berak esanik, jakin badakigu garai batean frankismoaren aurkako erresistentziarako armak erosten jardun zuela, non eta Txekoslovakian. Pragako udaberriaren bultzatzaile izan zen Alexandre Dubeken inguruan. Etaren 5. asanbladan, Krubinek egindako txostena oinarrizkotzat jo zen, esan bezala, erakundean sortzen ari zen espainolismoa saiesteko. Bera izan zen bestalde, etakoak Irlandako irarekin lehenbiziko aldiz harremanetan jarri zituen. Ideologiaz ezkerreko gizona zen, baina pixkanaka marxismo klasikotik kulturan eta jakintzan oinarrituriko ezker aristokrazia intelektualerantz lerratuz joan zen. Errusiarren politika eta jarrerak gogoko ezituen bitartean, txinatarren kultura eta manera herritarragoak biziki estimatzen zituen. Komunismo errealak eginiko kalteak eta izandako porrot ekonomiko-soziala ikusita, etzuen dogmakeria itxuetan iraun nahi izan. Halere, berak etzuen horregaitik herriarekiko eta eguneroko arazoekiko loturarik behin ere hautsi, eta hil arte, konpromiso politikoak onartzen jakin zuen. Euskal Herritarrok talde eratu berriaren bultzatzaile gisa aurkeztu zen, edota Gorordoren zerrendetan ere ikusi genuen behin bere izena. Euskal Herrira itzuli ondoren, Krubik zenbait urtez Zarautzen bizi izan zen, azkenean Bilbon kokatu arte. Bilbora etorri bezain laster, bere lengo tokia bete zuen Euskaltzaindian. Literatura batzordean 10 urtez, Jagon sailean ondoren, eta Exonomastika azpibatzordean lan eginez. Liburugile izateaz gainera, artikulu ugari ere idatzi zituen azken urteotan. Eginen, Deian eta Bilbao udal hilebetekarian batipat. Azken urteetan, zibernetikaz eta fisika kuantikoaz kezkatua zebilen. Euskarak denboraren konzeptzio berriak adierazteko zeuzkan baliabide interesgarriak azpimarratuz. Krubikek bere agerraldi guztietan, Europar tradizio klasikoaren bideari jarraikiz ongi bereizten zituen, alde batetik herri mailako kultur adierazpen xumeak eta bestetik goi mailako kultura landua. Eta Euskal Herrian bereziki laudatzen zena herri mailako emaitza apala zela kontuan izanik, baserri girokoa batipat, berak behin baino gehiagotan salatu zuen jebismoaren apoteosi horretatik urruntzen saiatu zen. Bera, hiritarra zen. Kaletarra. Letra gabeko bat-batekotasuna barik, berak, ikasketetan, irakurketetan eta luzaroko gogoetetan oinarrituriko lan ongi pentsatu eta mamituak ez zituen nahiago. Horrexegaitik, adibidez, erdeinatzen zuen bertsolaritza. Era horretarako lan gehienak iraute laburreko lore zirelakoan.
Antonio Bretxik Benito Lertxundiren laguntzarekin Mezulari izeneko diska argitaratu zuen 1985. Bertatik aukeratu dugu Arpetikako ritmoetan izeneko Federikoren poema. Belatzak hierakoak dira. Hierakoak beren hieroetarat dioaz. Aitlitez izan belatzak arpeak. Eta Helenen aluan zuen eleak alokoak birateke. Aitlira hitz arpaktikoak. Argia ta zalane, bizita hortziri. O arpe, o belatz, o hierako. Federikok baumen zekizkien 20 hizkuntzen artetik bi maite zituen bereziki. Euskara eta greziera, eta bietan goimailako aditua izan zen. Lehenak euskaldun egiten zuen, bigarrenak ordea europar, universal, mundutar. Haren ustez, pertsona kulturaduna izateko greziera klasikoa jakitea ezinbestekoa zen. Eta greziar ikasketak gure artean bultzatzeko asmoz, jakintza baita izeneko elkartea sortu zuen 1980-an Bilbon, lagun batzuekin batera. Tartean zeuden Jose Juan Pujana, Josu Labin, Manu Ertzilla eta beste euskaltzale ezagune batzuk. Bere helenismoak Tesalonikako grezieraren zabalkunderako erakundearen ohorezko kidea izatera eraman zuen, eta Atenasko Bizantziar ikasketen zientzi elkartekoa ere beste erakunde batzuen artean. Nolakoa zen Federikoren izaera? Bateon batek pentsatuko du, Federico Krubinen planteamentu erradikalak ikusita, gizon gogorra eta zurruna zela, baina etzen horrelakoa. Tratuz erabat atsegina zen, umoretsua, ironiarako joera nabarmenarekin. Elkarrizketetan parte hartzen zuenean, maiz bere ondoko gabeko jakituriaren putzua erakusten zuen, baina era naturalean, apalik, argatik inolako arrokeriarik izan gabe. Ezen erraz berotzen diren lagun horietakoa, ez da eztabaidetan ere ez. Bere usteak eta pentsaera nolakoak ziren argi azaldu ondoren, ez zuen inoiz solaskideekin kalapita luzeetan jarduteko gogorik izaten. Era guztietako lagunak zituen, bai eta bere ideologiaren antipodetan zeudenen artean ere. Ororen gain, pertsonaren giza kalitateak estimatzen zituen. Zintzotasuna, manera onak, jakinmin intelektuala, zientzia eta jakituria, arte zaletasuna eta gizabidea. Bere azken urteetan egoera personal eta ekonomiko urrian murgildurik bizi izan zen Federico. Horretaz jabeturik, bai bere lagunek eta bai maila baten euskaltzaindiak laguntza eskaini nahi izan zioten, bere azken urteetan lasaitasunez bizi zedin. Lagun zintzo bezain eskuzabal horien gandik etxea eta bestelako sorospideak eskuratu zituen. Batzuek eta besteek segurazki gehiago ere eskaini nahi izango zioten, baina ezinezkoa zen.
Federico Krubinak bere bakartasun intelektuala eta askatasun personala ukiezineko altxortzate jotzen eta babesten zituen. Alde horretatik, ez zuen inola ere nahi, inor bere etxean eta bere barruko gauzetan sartzerik. Bere bizitzaren azken urteko udaberrian, 1988 urteko udaberrian alegia, Aldakan istripua izan eta ospitaleratu behar izan zuten. Aipatu Aldaka istripua izan zuenetik, makal samar zebilen Federico azken hilabeteetan. Horregaitik, alzuen neurrian, gizarte eta politika ekintzetara joateari uko egin gabe. Horrela, Guggenheimen egon zen irailean, etaren zuetena baino, bi egun lehenago, Katalan Galego Euskaldunen forumaren aurkezpenean. Bai eta Euskal Herritarrok taldearen prentsaurrekoan ere. Heriotza, 1988ko azaroaren 15ean etorri zitzaion, igande batez, bere etxean bertan. Eta onaino lagunok Federico Krubinen inguruko aipamenak. Bera izan da Euskal Herriaren historian, 20. Mendeko bigarren parte horretan, gizon pentsalaria, pentsalarien artien eraginkorrenetakoa, hizkuntzalaria, kultur, jokabideetan eta politikan bere ikuspegi propioak utzi dizkiguna. Eta bukatzeko entzule, jakizu, gure memoria eta oroitzapenen gordailu honetan, zuk ere lekua daukazula gurekin batera. Milesker gurekin egoteagaitik eta izan zoriontsu. Hurrengora arte.